Bonjour, mon ami. Comment tu t'appelles? Ane, Ane, eta zu nongoa zara? Euskal Herrikoa. Euskal Herrikoa, eta zer kontatu alde ustazu Euskal Herriari buruz? Zer? Dantzak eta antzerkiak egiten ikusiko lozu. Zu eta zure lagun guztiak artistak zarie? Bai. Bani ere, artista bat naz. Ondo jotzen den. Baita duke. Danborra nik jotzen den. Paristik horren artista bat naiznik. Ondo jotzen den. Iroinian jotzen den. Bizkaitik etorri gara zuei gure jaiak eta dantzak eta abestiak erakustera. Espero dugu gozatzea, ondo pasatzea eta gurekin abestea. Txalo bero bat! Lehenengo, Lekeitioko San Antoniak jaietan ospatzen den antzarre eguna antzestuko deutzuez. Antzarre eguna, 200 urte baino gehiagoko tradizioa dauka. Irailaren 5ean ospatzen den. Txipiroiak 16. postuan. Aurrera txipiroiak! Aurrera txipiroiak!
Lehenengo altxada, bigarrena, oso ondo. Aurrera, orain buruakoak. Mundakan ospatzen diren aratuzteak antzeztuko dizuegu. Txalo bero bat zuzendariarentzat. Zuzendaria! Eta orain txalo bero bat gure etorrentzat.
Zerberbin eta lezakako zerberbinak egun azten dira, baina lezakakoak 10ean amaitzen dira eta Iruñakoak 14ean. Zubigaineko dantza zuzendari bat dago. 10 dantzari dagoz eta zubiaren gainean dantzatzen dabe. Dantzariak zurez jantzita doaz. Gerriko gorriarekin eta zaldi gorriarekin. Eta txapela. Eta zingolako Kaixo, nik Ana naiz. Guk 3 bekoak gara eta hona etorri gara maskarada erakustera. Zuberotarrak gara. Zorrotzak, dantzariak, pauterak eta guamiak gara. Gaztelera
zinta dantzan dantzatuko dugu. Antzina gizone bakarrik dantzatzen egin garegu, neskak ere dantzatzen dugu. Dantza honetan zintak makil baten trentza bat bezala jarri behar dira. Ezkerienek